Egunon guztioi eta ongitorri gaurko prentsaurrekora eta aldi beran ere online jarraitzen gaituztenei ere gure agurra luzatu. Gaurko prentsaurrekoarekin hasi aurretik, lehengo astean Bilbon gertatutakoaren inguruan ere aipamen bat egin nahi genuke, komunikabidetan ere oharra bidali genuen, baina gaurkoan gainera jakinik laugarren berdintasun plana aurkeztera goazela, gure aldarria eta berdintasunaren alorrekoa, ezinbestekoa eta gure doluminak eta nahigabe ikaragarria adierazi lehengo astean Bilbon gertatutakoaren inguruan alegia neskatoa nola eragil zuen bere amaren bikoteak, eta hortaz gure gaitzespen irmoena eta hori bada adibide negargarri bat nola gurean ere desberdinkeriak oraindik ere irauten duen eta lan asko daukagula egiteko alor horretan. Hortaz, gaurkoan berdintasun plana aurkeztera gatozen honetan, hori azpimarratu nahi dugu izan ere, horrek inoiz baino gehiago eskatzen du ahaleginak egitea berdintasunaren alde eta desberdinkeria honen kontra. Gurean darraielako eta indar handiz eta nahigabe asko sortuz. Nioen bezala laugarren berdintasunerako foru plana aurkeztera gatoz, 2025-2027 urteak jasotzen dituenak, eta horretarako nire aldamenean daukat Nerea Isasi berdintasuneko organoaren zuzendari nagusia. Lanketa sakona eskatu du laugarren berdintasun plan hau egiteak eta gainera aitzindaria eta berritzailea izan da, oso landua eta oso sakona da berdintasun plan hau, baina nik planaren abia puntua eta oinarri nagusiak azaltzarekin bat bai azaldu nahi dut, benetan berritzailea eta aitzindaria dela, bai edukietan eta baita ere moldean, alegia egiteko moduan. Hirugarren berdintasun planarekin alderatuz ikuspegi berri bat dakar berdintasun plan honek, jauzi bat suposatzen duelako lankidetzan eta suposatzen duelako aldi berean ere edukietan. Lankidetzan sekulako jauzia dakar plan honek, Gipuzkoako Foru Aldundiak urteak daramatza gobernantzazko lankidetzan lanean eta hori txertatu nahi izan du laugarren plan honetan, berdintasuneko plan honetan, lankidetzazko gobernantza honetan. Izan ere, berdintasuneko zuzendaritzaz aparte, departamentu eta zuzendaritzekin elkarlanean egindako plan bat da. Eta aldi beran ere, eragileen ekarpenak ere jasotzen ditu laugarren plan honek. Gainera ez bakarrik lanketa hori egiteko garaian, baizik eta jarraipenari dagokionez ere, aipatutako elementu guztiek parte hartuko dute. Alegia berdintasunerako foru organoak, Gipuzkoako Foru Aldundiko zuzendaritzek eta aldi berean ere eragileek. Hortaz, honek eskatzen duena da, erantzunkidetasunez jarraitzea lanean hemendik aurrera ere. Lankidetzazko gobernantza aipatu bezala gure jardunean txertatu dugu eta horretan jarraituko dugu. Aldi berean, beraz, jauzia edukietan izan ere benetan eraldatzaileak izango diren proiektuak jasotzen dituelako laugarren berdintasunerako plan honek eta Nereak xehetasun askoz gehiagorekin emango du honen berri. Hortaz, jauzia aipatu bezala lankidetzan eta jauzia edukietan. Planaren edukietan sartu aurretik abia puntua ezarri nahi dugu alegia zein da gaur eguneko argazkia Gipuzkoan berdintasunaren ikuspegitik. Azken urteotan urratsak eman ditugu, prentsaurreko honen hasieran aipatu dugu zein den egoera gordinena gure herrian, baina urratsak eman ditugu berdintasunaren alorrean aurrera egiteko jakinik asko egiteko daukagula oraindik ere. Gipuzkoako genero berdintasunaren indizeari dagokionez eta hau Eustatek neurtzen du 2021ean 74,5 puntukoa da. Alderatuta 2019ko Gipuzkoako genero berdintasunaren indizearekin puntu bat egin du gora Gipuzkoan.
Europako 7 lurralde ditugu, Gipuzkoaren aurretik genero berdintasun indize honi dagokionez. Hemen gurean Eustatek neurtzen du, baina Europa mailan egiten den indize bat da hori. 7 lurralde ditugu Gipuzkoaren aurretik indize honi dagokionez. Eta jakinda 2019tik 2021 batera puntu bat gora egin dugula. Baina oraindik asko dugu egiteko. Lehenengo bortizkeria matxistak berdintasun faltaren ondorio lazgarrienak gure lurraldean, gure herrian darrai. Horren adibide da prentsaurrekoaren hasieran egin dugun aipamena, alegia oraindik ere bortizkeria matxistak indar handiz jarraitzen du gure lurraldean eta gure herrian tamalez. Beraz, lan handia daukagu honi aurre egiteko garaian. Gogortasuna, bizi dugun egoeraren gogortasuna, uneoro ikusten dugu gure herrietan. Bigarren puntua azpimarratu nahi duguna. Desberdintasun ekonomikoek ere hor diraute. EAen genero arloko soldata arrakala 17,8koa da, eta hau ineren datua da 2022koa. Alegia bortizkeria matxistak jarraitzen du, horrek ondorio oso gogorrak dakartza, nahigabe ikaragarria gure herrian, desberdintasun ekonomikoek ere oraindik hor jarraitzen dute, eta hirugarren elementu bat ere azpimarratu nahiko genuke izan ere, zainketen banaketak ere oraindik desoreka nabarmenak ditu gure lurraldean. Horren adibide datu bat ere eman nahi genuke, izan ere gaur egun haurren zaintzan, seme alaben zaintzan, emakumeen 53,1 egunean 5 ordu baino gehiago ematen ditu. Seme alaben zaintzan, emakumeen 53,1 5 ordu baino gehiago ematen ditu egunean, eta 5 ordu baino gehiago ematen duten gizonezkoen kasua 29,8 da. 5 ordu baino gehiago eskaintzen dituena haurren zaintzara. Beraz, hor alde nabarmena dago seme alaben zaintzaren alorrari dagokionez. Horiek dira azpimarratu nahi genituen 3 elementuak, hiru datuak. Bortizkeria matxista alde batetik, soldata arrakala beste alde batetik, eta hirugarrena zaintza banaketa. Planaren aurkezpenaren hasiera nioen berdintasunaren aldeko jauzia eman nahi duela Gipuzkoako Foru Aldundiak, eta hor, aipatzen dugun bezala gure komunitate arduratsua da, ardurak bere gain hartzen dituena eta antolatzen dana, eta lurralde orekatua eta bidezko gisa ere bere burua bilakatzeko gogoa daukana. Berdintasuna da Foru Gobernuaren lanaren ardatzetako bat, eta hor jardungo dugu. Aipatu bezala eta honetan azpimarra jarri nahi genuke, berdintasun politiketan jauzi bat eman nahi dugu plan honen bidez. Genero arrakala murriztu dadin gizarte eta ekonomiako eremu guztietan. Plan aitzindaria da hau, bai edukiz eta bai moldez, helburuak eta konpromisoak ezartzen dituena. A través de este plan de igualdad queremos dar un salto en las políticas de igualdad de la Diputación Foral de Guipúzcoa para reducir la brecha de género en todos los ámbitos sociales y económicos. Y, por tanto, hemos puesto en marcha un cuarto plan de igualdad innovador y pionero en contenido y en forma que nos lleva a establecer objetivos y compromisos concretos. Zeintzuk dira helburu eta konpromiso horiek? 7 dira aipatu ditugun edo 7 dira ezarri ditugun helburu nagusiak eta horiekin konpromisoak. Lehenengo helburua, emakumeen eta gizonen berdintasun maila handitzea Gipuzkoan. Eta horretarako hartzen dugun konpromiso zehatza da Gipuzkoako genero berdintasunaren indizea igotzea 75 puntura arte 2027an. Gaur egun 74,5koa da. Eta 75 puntura igotzea da hartu dugun konpromisoa 2027 bitartean. Bigarren helburua, berdintasunerako aurrekontua. Gipuzkoako Foru Aldundian zeharlerrokotasunez lan egiten dugu berdintasunaren ikuspegitik, eta berdintasunerako politika garatzeko dugun aurrekontua 1,5era pasa nahi dugu.
alegia gure genero politikak 1,5% pisua eukitzea Gipuzkoako Foru Aldundian, eta hau noski departamentu guztietan zehar lerrokotasunez lanean jarraitzen dugulako. Hirugarren helburua, kalitatezko estandarrak berdintasun politiketan, alegia bikaintasunean azpimarra jartzea. Hori da gure konpromisoa. Bikaintasunean eta horretarako berdintasun organoaren eta berdintasun unitateen egitekoak eta horretarako egin beharreko egitura espezializatuak eta aurrekontua edukitzea. Hor jauzi bat ematea, konpromiso horretan. Laugarren helburua, trebakuntza berdintasunean. Hor hartzen dugun konpromisoa da, Aldundiko 10 langiletik 7, plantilaren 11,72 berdintasunaren arloko trebakuntza espezifikoa jaso izana 2027-rako. Eta hor hartzen dugun konpromisoa sendoa da, izan ere jauzia nabarmena delako. 11,72 berdintasunaren arloko trebakuntza jasoko du 2027 bitartean Gipuzkoako Foru Aldundiaren langilegoan. Bosgarren helburua, zaintzen banaketa. Zaintzen banaketari dagokionez hartzen dugun konpromisoa da etxeko eremuan zaintza kooperatibetan aritzen diren zaintzaileen kopurua 130 igotzea. Seigarren helburua, tokiko berdintasun politikak. Hartzen dugun konpromisoa alor honetan eta helburu hori lortu ahal izateko da, gutxienez 140 handitzea berdintasunerako arloak eta berdintasunean espezializatutako langile berariazkoak dituzten Gipuzkoako udalen kopurua. Konpromisoa beraz, 140 handitzea arlo honetako espezializazioa. Eta 7. helburua emakumeen ahalduntzea. Gipuzkoako emakumeen etxeak momentu honetan 14 dira, eta Gipuzkoako Foru Aldundiak hartzen duen konpromisoa da martxan jartzea pizgarriak hain justu emakumeen etxe kopuru hau handitzeko. Eta horretan lagunduko du Gipuzkoako Foru Aldundiak. Eta azkeneko helburua, 8. arreta eraginkorra indarkeria matxistaren alorrean. Indarkeria matxistaren aurrean. Izan ere, Gipuzkoako Foru Aldundiak dituen baliabide propioetan indarkeria matxistari aurre egiteko, indarkeria matxistaren aurrean jasotzen den akonpainamenduan aurrera egiteko, hartu dugun konpromisoa da gure foru baliabide espazializatuetan hartatzen ditugun emakumeen 180 bere ahalduntze prozesuan ahalegia indarkeria matxistari aurre egiteko garaian 180 eskuhartzearen ondorioz beren ahalduntze prozesua hobera egin duela azpimarratzea. Hori da jaso dugun konpromisoa. Alegia gure foru eskumenen baitan ditugun prozesuetan ditugun baliabidetan 180 aurrera pauso bat eman izana aitortzea hartzen ditugun edo hartatzen ditugun emakumeak. Hor aipatzearren, krisi zentroak gaindituz eta etxe bizitzak honetara bideratuak, hor ditugun gure baliabidetan. Eta amaitzeko nereari hitza eman aurretik, nik aipatu nahi nuena Gipuzkoako Foru Aldundiaren izenean da, proiektu eraldatzaile estrategikoa jarriko ditugula martxan zentzu honetan, eta horrela jasotzen dira plan estrategikoan, eta hori da azpimarratu nahi duguna. Alegia, lankidetzan eta edukietan jauzi bat emateko beharra sentitzen dugu, eta behar hori baliatuz, pauso hori ematen du Gipuzkoako Foru Aldundiak. Nerea, nahi duzunean, hemendik aurrera, xehetasun gehiago emateko zeurearen zuitza. Egun on guztioi, diputatu nagusiak azaldu duen bezala, 8 helburu markatzen ditugu, 8 helburu hauek gauzatzeko 6 proiektu prestatu ditugu. Proiektu hauek Gipuzkoako Foru Aldundiko 5 zuzendaritzarekin elkarlanean sortutako emaitza da. Barneko 40 baino bilera gehiago gauzatu ditugu, bai politikoak eta bai teknikoak. Eta lehen, diputatu nagusiak esan duen bezala, kanpo eragileekin ere aritu gara proiektu hauen prestaketan.
esate baterako, sare feminista, eta tokiko berdintasun teknikariak, eta baita lurraldeko jabekuntza eskolakin ere. Elkarlan honi esker, Gipuzkoako Foru Aldundiak 6 proiektu martxan jartzeko konpromisoa hartzen du, baita ere nork gidatuko dituen esango dizuet, zein denboratan eta ze baliabiderekin garatuko diren. Lehenengo proiektua emakumeen eta gizonen berdintasunerako behatokia Gipuzkoan. Bere helburua Gipuzkoak gaur egun dituen genero arrakalak ezagutzea eta jarraipena egitea. Honek foru departamentuei lagunduko die bere politiketan genero berdintasuna txertatzen eta baita ere bere eginkizunetan. Honen helburua genero arrakalak murriztea baita. Proiektu honen gidaria diputatu nagusiaren alorreko estrategia zuzendaritza izango da. Eta aurre ikusten den aurrekontua 254.000 eurokoa izango da. Bigarren proiektua, berdintasunerako foru politika ezartzeko kalitate estandarrak. Kalitate estandarrak referentzia egiten dugunean, egitura baldintzak esan nahi ditugu. Bai? Beharrezkoak direnak, genero ikuspegia, zeharka eta pixkanaka foru aldundiak bere politiketan txerta dezan. Eta aldi berean, foru aldundiaren berdintasunerako prestakuntza plan markoa ere landuko da lehen diputatu nagusiak esan duen bezala. Foru langileek berdintasunean formakuntza espezializatua eta zabalagoa izan dezaten. Proiektu hau, gobernantza departamentuko funtzio publikoko zuzendaritzak eta diputatu nagusiaren alorreko berdintasunerako organoak gidatuko dute elkarrekin. Aurre ikusten den aurrekontua 124.000 eurokoa izango da. Hirugarren proiektua begirada lurraldeari, kalitatezko estandarrak berdintasunerako toki politiketan. Hemen lehen aipatu bezala, berriz ere egiten diegu erreferentzia kalitate estandarrei, beraz egitura baliabideei. Eta lehenengo hemen bi proiektu aurre ikusten dira, lehenengo proiektua, lehen helburua udalek eta mankomunitateek beren politikak bultzatzeko izan behar dituzten egiturazko baldintzak hobetzea da. Bai, berdintasun alorrean baita beraien prozeduretan aurrera egiteko ere. Eta bigarren proiektuak emakumeen etxeak indartzea berdintasunerako udal ekipamendu publiko estrategiko bezala. Bere edapenean kalitatea bermatuko dela ziurtatzeko. Proiektu honen gidaritza diputatu nagusiaren alorreko berdintasunerako organoak izango du. Laugarren proiektua, eta aurrekontua aurre ikusten dugun aurrekontua 120.000 eurokoa izango da. Laugarren proiektua berdintasunean eragin positiboa izango duen foru aurrekontua. Proiektu honen helburua da aurrekontu publikoan aurrera egitea, bai gastuetan, baita diru sarrera publikoetan ere. Baita ere, genero desberdintasunak ez errepikatzera eta berdintasun politikak garatzera bideratutako baliabidea publikoak hobetzea. Proiektu hau, Ogasun eta Finantza Departamentuko Finantza eta Aurrekontu Zuzendaritzak eta diputatu nagusiaren alorreko berdintasun organoak elkarrekin gidatuko dute. Aurre ikusten den aurrekontua 234.000 eurokoa izango da. Bosgarren proiektua, hurbiltasunetik zaintzea, zaintzen kooperatibak bultzatzea. Proiektu honen helburua, etxeko eremuan lan egiten duten zaintzaileen lan baldintzak hobetzea da. Zaintzak emateko emakumeen kooperatibak bultzatuz eta indartuz. Proiektu hau gizarte politiketako departamentuko agendako berrikuntzako eta ebaluazioko zuzendaritzak gidatuko du. Aurre ikusten den aurrekontua 122.000 eurokoa da. Eta azkenik, 6. proiektua, emakumeen ahalduntzea aldundiak indarkeria matxistari egiten dion arretaren bidez. Lehen, diputatu nagusiak azaldu duen bezala, proiektu honen bitartez, foru eskuhartzeak
indarkeria matxistaren biktima diren emakumeen ahalduntze prozesuetan duen eragina ezagutu eta hobetu nahi da. Proiektu hau, gizarte politiketako departamentuko haurren babeseko gizarte inklusioko eta emakumeen aurkako indarkeria matxistaren arretako zuzendaritzak gidatuko du. Aurrikusten den aurrekontua 189.000 eurokoa da. Por lo tanto, 8 metas que se aterrizan en 6 proyectos. Plan que abarca 3 años, tiene una estimación presupuestaria de 1.347.000 euros, el cual incluye el impulso, seguimiento y asesoramiento del plan y la previsión de la dedicación de los trabajadores y trabajadoras de los servicios forales y el gasto común de los proyectos para 2025, 2026 y 2027. Hone bestez, eskerrik asko, hau da guztia. Bueno, aipatu bezala lan asko daukagu egiteko, baina proiektuak eta ezkigu falta, eta benetan pentsatzen dugu honekin lagunduko degula ere aurrera egiten berdintasun alor honetan Gipuzkoako Foru Aldunditik. Hortik aurrera norbaitek galderaren bat izango balu, erantzuteko prest gaude biok. Bueno, planaren dokumentazioa ikusgai izango duzue Foru Aldundiko webgunean, hor txintxilikatuko dugu berdintasunerako webean. Orduan, bueno, gaurtik aurrera, gaur txintxilikatuko dugu dana, eta hor ikusiko dituzue 3 dokumentuak. Ez dago galderarik. Hortaz, Eta guztian martxan jartzeko aurre ikusita dago noiz nola dena, ez? Bai, jada proiektu batzuk martxan daude, honezkero, ez? Hasi ginen momentutik ideiak jasotzen eta bilera hauek egiten martxan jarri ziren dagoeneko batzuk, beste batzuk orain ari gara martxan jartzen, eta proiektu batzuk bi azpiproiektu hartzen dituzte bere baitan, batzutan biak elkarrekin joango dira, eta bestatutan bata bestearen atzean joango dira, baina proiektu plan mardula da, inpaktua lortzeko lurraldean, hori da nahi duguna, eta benetan gure departamentuen beharrei erantzuten dien, eta Gipuzkoako biztanleriari erantzuten dion plan bat da. Eta kanpoan hori da, barrura begira eta kanpora begira hori da. eskertzea besterik ez zaigu gelditzen, eta gutako bakoitzaren eta zuetako bakoitzaren ekarpena bide hau elkarrekin egiteko. Eskerrik asko. Eskerrik asko.